Kaixo, Arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri Biderni eta Uxoa. Bueno, zuek, elkar ezagutu zenuten egunetik aritzen zareta erabiltzen duzu eika? Bai, esantzeikia, bai, bai. Baina horretik ezagutu gintuan, horren bidez, bai, esan lehiko baiet. Bai, ikeitzeteko aitzaki horrekin. Azkenen gure espazio bat lortu nahi genin elkarrekin ikeitzeteko, eta hitzordu bat jarri genin gubilok, eta beste batek, iruneskak elkarrekin ikeitzeteko, eta hortikan, hasi joan dena. Eta zuentzat zer da itanoa, sote baterako giretzatu xoa? Netzako itanoa zer dan? Bai. Haze galdera. Euskara, azteko eta behin, Euskararen tratamentu bat dela, eta batez ere, tratamenduik zaharrena, ez? Euskararen jatorrizko bigarren pertsonan tratamendu bakarra. Garai baten, gaur egun zuek ezautza deuna etzan existitzen, eta orduan, nire ustez itanoa mantentzia hoi ere bada, ez? Jatorrizko trataera hoi, bigarren pertsona bati, esatia garai baten eixo bakarrik antzan, eta orduan hoi, eta gero hurbiltasun bat, ez? Transmititzen duna, hurbiltasuna, gertutasuna, beste... Netzako gertutasune den, ez? Azkenen badin kutsu gertuko bat etzekinat, ez? Bai, eta bere garaian behar bada jarri zitzaion itanoari fama txar bat esango dugu, ez? Errespetuzkoa etzela, eta behar bada horregatik baztertzen joan zaigu? Etzekiau, nimitzet etzekiat, eta... Bai egiladek, konotazio txarrak eta erantzi zaizkiola ikai, baino gehiago esango genuke emakumeekin hitz egiteko garaian. Ez da kasualidadia toka gehiago hitz egitea, eta emakumeek gutxio, edo emakumei noka gutxio hitz egitea. Horre bazeoke teori bat, nola baite, horri ikarketa bat intzin, honintzale gorburuk, antzuloko neska batek, nola genero rolek, nola eragiten duten bataren erabileran eta bestaren erabilera esan. Azkenian, nola baita esan, emakumean irudia gizartean ere ze izan da. Emakumeak izan berdik fina, txukuna, esanekua, txintxua, humila, eta gizonezkoa, beste, gizonezkoa, lotxagabia izatea, igual ziok igual, ez? Baina, eta itanoi esleitu zaizkionez, traketxagoa dela, itxusigua, erraspetu falta, zakarragoa, gauza horiek emakumean irudiakin ez dituk ondo uztartzen. Orduan, horrek denak... Talka egin, pixan horaite hor, talka edo, eta jendei igual da, zuk ikaitzezu, eta, zatik ez, bizkat batzu jola kontraste ingo balio bezala. Baina, zuek betidanik egiten duzu egika? Bai. Nik oindala urte pare bat, iru bat dola. Baina guk elkarrekin. Ez, zuen bizitzan. Ez, gure bizitzan ez. Gure bizitzan. Santzan. Ez, ni oindala behatzi bat urte, nik euskal filologia ikasi nun, hasi ninun, honintzan, zuek egin bai. Ni oindala behatzi urte hasi nintzen euskal filologia ikasten, eta hor, ikaskide batekin esango deu, esan nion, aizan aloina. Guk zatik ez dinago ikeitzeiten. Zatik, saiatuko algaitun, eta hola, beake oiturik ez, eta nik kontuatzen nintzen, ostra, ikeitzetia eta neskak ez dugu itzeiten. Zatik ez dugu itzeiten ikan, neskak. Bizkak guretik bezala ez, nire berdein. Guzatik ez dugu iten, gurezatik ez dugu iten. Bombila bat piztu balitzei bezala, eta, jarriko algaitun, probatu galdina, hola. Hanka sartuz, dana bezala. Baina gainean bilokola tankeran, beake oiturik ez nik ez, hola. Hola, banaka, eta gero, aloinakin. Gero, beste batekin, aizan, hasiko algatun ikaitzeken. Hola, eta pixkanaka, hola, jolas modune, Eta hola pixkanaka, Beraz, adostu egin zenuten eta modu batera bestera horrela hasi zineten ikaitz egiten. Ni bere aldean, adin difentzi ere baduko, ez diago gehiegitan esaten, baina ni hoen dela 3 bat urte, hola, 2 gehiago, 3 baino. Eta hoxe, gabiriko lagun batekin, euskaraldian baitanetan nokaldia antola hau zuen, eta, betxapakin, eta ibiltze ituan etola, eta, bueno, hausartu ingo neok, haber zeiketen, eta antxe, aditz bila, lehen aldin, zitzaianan, ez da gizte, pixka buru hausiz. Baina, hoxe, pixkat saltxare gustatzen egula, eta pixkatola, hartu, eta gero, pixkat edatzen jutea, ez zekiat. Gero, amezketako beste lagun batekin, eta pixkanaka zabaltzen bezala.
eta geho, bida, geho laun arteare olakoa, eta, bai, pixkat olako.